Gure esku dago dinamika herritarra da. Erabakitzeko eskubidearen alde Euskal Herrian lan egingo duena. Proiektuak erreferentzia eta aterkia eskaintzen die herri osoan dinamika honen inguruan garatu ahal diren ekimen ezberdinei. Baina zergatik erabakitzeko eskubidearen aldeko dinamika Euskal Herrian? Aldarrikapen prepolitikoa delako, oinarri demokratiko bat sortzearen alde, sentsibilitate guztien topagune. Erabakitzeko eskubidearen errebindikazioa herriko agenda politikoan eta sozialean etengabe egon da. 78ko Aberri Egunean. Udalbiltzan eta honen eskubideen kartan. Gasteizko Legebiltzarrean 1990ean, Lizarra Garaziren dokumentuaren erreferentzietan. Ibarretxeren proposamenean 2004ko abenduaren 30ean. Loiolako elkarrizketetan, Erabakin, Goierrin, Igartzako adierazpenean. Miramarreko aurkezpenean. Berrizen, Etxarrin, Aieteko osoko bileran eta deklarazioaren 4. puntuan. Erabakitzeko eskubidearen defentsa jardute demokratikoa da. Izan ere, erabakitzeko eskubidea nazioarteko legerian jasotako eskubide demokratikoa eta unibertsala da. Beraz, zer da demokratikoagoa herritarrei bere etorkizuna erabakitzeko hitza ematea baino? Herrien determinazio librerako eskubidea aintzatetsi eta honen gauzatzea bermatzen duen Europaren aldeko hautua egiten dugu. Eta zein helburu jarri du Gure esku dago dinamikak? Jendartean dagoen beharrari abagunea eman eta honen zilegitasuna bultzatu nahi dugu, erabakitzeko eskubidea gauzatuz. Herritarrak abian jarri nahi ditugu. Atxikimendu pertsonalak metatu eta antolatuz, gehiengo sozial, sindikal, politiko eta instituzionalak landuko ditugu, erabakitzeko eskubidearen norabidean. Orain, argitu ditzagun gure oinarrizko elementuak. Hauen gainean eraikiko baitugu Gure esku dago dinamika. Begirunezko jokaera barne-hartzaileaz eta era positiboan lan eginez, erabakitzeko eskubidearen inguruan batzeko asmoaz. Formetan guztiz finak izanik. Bi printzipio ditugu. Aniztasuna eta askotarikotasuna. Ezberdinen arteko gogokidetasuna bilatu behar da, ekintza bateratu eta eraginkorrerako jokaleku egoki eta erosoa sustatuz. Nazioa gara. Erabakitzeko eskubidea daukagu. Eta etorkizuna herri honetako herritarren esku dago. Ziur, zeuen buruari hau dena nola egingo dugun galdetuko diozuela. Herriz herri, hiriburuetan, eskualdeka egin nahi dugu. Herritarrak abian jarriz, eta generoa eta adin segmentu ezberdinak oso kontuan hartuz. Sektorez sektore, ekiteko 5 eremu aurreikusi ditugu. Beti ere, eremu ezberdinen elkarlana bilatuz. Identitarioa, sozioekonomikoa, akademikoa, politikoa eta komunikatiboa. Nazioz nazio landuko dugu. Nazioartean estatu gabeko nazioen arteko elkarlana sustatuko dugu. Eta aliantzak lehenetsiko ditugu Eskozia, Flandria eta Kataluniarekin. Eta gure herriaren 6.000 halakoa den mundua mugarriz pikatuta dago. Nondik hasiko gara? Eta norantz joango gara? Ekimena 2013ko udaberrian abiatuko dugu. Herriz herri, sektore sektore eta nazioz nazioko aktibazioaren ondorioz, 2014ko udazkenean topaketa jendetsu baten deialdia egin nahi dugu. Topaketa honen helburua ordurako egindako guztiaren balantze bat egitea da. Erabakitzeko eskubidearen defentsan lortutako aktibazio eta atxikimendu maila kontuan hartuz bereziki. Eta horrela iristen bada, denon artean dinamikaren funtzionamendua, kudeaketa eta ibilbide orria formulatu eta adosteko unea izango litzateke. Gure esku dago dinamikak ekintza plana aurkeztuko du udaberrian. 2013-2014 ikasturterako. Ekimen sorta jasotzen duen planak nazio mailan, herriz herri eta sektore-sektore egingo diren ekimenak osatu eta lagunduko ditu. 2014ko ekainaren 8an, Durango eta Iruñea elkartuko dituen Gure Esku Dago giza katea gauzatuko da. 50.000 lagunek 130 kilometrotan osatuko duten katea izango da. No es que se lo vayas a pedir a nadie o a ningún estado. En realidad, si consigues que, yo creo, socializar el concepto de derecho a decidir, si consigues llegar a todos y cada uno de los elementos de la sociedad, al final no vas a tener que convencer a un estado. Sería estúpido por parte de un partido político, de un estado, en esa situación, negarlo. Yo creo que el objetivo es llegar a todas las esquinas de la sociedad, pero empezando por abajo, no desde arriba. Intentzioa bakarrik da batzea eta danok elkarrekin indar bat egin dezakegu, baina bakoitze bere aldetik jotzen baldin bagea ez dago indarrik. Hona iritsi da Eskozin eta Euskal Herrian bai. Si todas las bases y toda la sociedad está convencida de que ese derecho es un derecho y que se debe ejercer, sería un absurdo que se nos negara. Entonces yo no creo que vayamos a mendigar a nadie, lo que creo que sería mejor sería convencer a las bases, a la sociedad. Batek esan zion bezala, autodeterminazio gaia gai garrantzitsuegie dek politikoen esku bakarrik uzteko.